Aldapeta aldapari lotutako bizia da nirea. Horrela laburtu baiteke. Umetatik motxila sorbaldan nuela, Konpainia de Maria eskolara igotzen nintzen goizero, aldapetan gora. Aldaparen puntan dago eskolari izena ematen dion muinoa, San Bartolome. Orduan, nola ez, futbola zan nire pasioa. Ez ditut erraz ahaztuko garaiko futbol partida mitikoak, olazokiko asfaltoan edo hondartzan jolasten genituenak. Konturatzerako batxillergoa ikasten nengoen. Motxilaren zamagatik ohartu nintzen horretaz, geroz eta pisu gehiago zuen eta. 18 urte nituen dagoeneko, eta lehen aldiz nire etorkizuna baldintzatuko zuen erabakia hartu beharko nuen. Zalantzaz beterik nengoen, Mondragon Unibertsitatea urrats irmoak emanez aldapetan gora igo zen arte. Orona ideoko energia gradua aurkeztu zuten eta ez nuen dudarik egin. Lehen unetik argi ikusi nuen. Alea jakta est, hau da, zortea jokoan zegoen. Nire bideak berriz ere aldapeta aldapan gora jarraitzen zuen, Orona ideora iritsi arte. Orona ideon ikerkuntza eta garapen teknologikoko ingurune erreal batean ikasi ahal izan nuen. Behar energetikoak antzemateko eta enpresak esparru horretan dituen beharrei erantzuteko trebatu nintzen. Erasmus programari esker, Alemanian 6 hilabete igarota gero, etxera bueltan etorri eta gradu bukaerako lana CETEST zentroan egin ahal izan nuen. Gradua bukatu ondoren, ingenieritza industrialeko master duala egin nuen, eta graduan zehar hasitakoari jarraipena emanez, ikasketak eta CETEST zentroko lana uztartzen jarraitu nuen. Ikasteko, ez baitago errealitatea ezagutzea bezalakorik. CETESTen trenen txeguak egiten ditugu, eta nik arlo elektriko magnetikoan egiten dut lan. Ikasitakoa praktikan jartzeko aukera daukat, eta gainera ikasten jarraitzekoa. Begira zer den bizitza, oraindik, egunero aldapetako aldapa igotzen jarraitzen dudala. Bizitzan bide ugari daude. Batzuk zailagoak, besteak luzeagoak, baina guztiek helburu berbera dute, gailurra. Eta mendiaren tontorrean zaudenean, horra iristeko egin behar izan duzun bidea ikusi dezakezu. Antonio Machado poetak esan zuen bezala, caminante no hay camino, se hace camino al andar, eta nik oinez jarraitu nahi dut, hasitako bidean urratsak ematen.